Kaixo, hemen gaude Bilboko Bulkada egunean, auzo ezberdinetako jendea bildu gara gaur hemen, Gaztantolakundaren 40 urteak ospatzeko. Lehenengo umentzako irrien lagunak ekarri ditugu auzora, kaso honetan sandutxura, eta orain jarraian atzean ikusten dugun bezala, auzo pikean gaude. Jarraian poteoa eta baskalira joango gara sandutxun izango dela, eta baskaloste bat izango dugu. Gero kale jira batekin bidez Etxebarrieta nahiaren plazara joango gara, bertan ekitaldi nagusia izango dugu eta biran bukatuko dugu Mugalari eta Estandaren kontzertuekin. Hemen gaude auzo pikean, Indautxu auzoko kideekin, zelan doa auzo pikea? Ondo, lasai. Lasai, irabazten zoazte horrek ez dit konfiantzarik eman? Irabazi ez dakit, baina gogoak ipini beti. Parte hartzea da garrantzitsuena. Bai, hori da. Urko? Ez. Bai, venga, Urko. Ez. Urko, egunon. Apa, Aldezarra, apa. Hemen gaude orain Aldezarrarekin, zelan doa auzo pikea? Ondo, irabazten goaz. Seguro? Bai, fijo. Egunon, zelan Bilboko Bulkada eguna? Primeran. A ber, baina galdera bat. Deustez bada Bilbo zer egite duzu Bilboko Bulkada eguna? Ez que sekurreztatu gaituzte. Fijo? Nahi. Seguro? Bai. Etorri gara bakari sandutxu joditzen. Ze hau zezari ez? Uribarri! Lo. Gaude, momentu honetan Gaztantolakundeko bai militante ohi batekin eta militante aktibo batekin, eta galdera bat daukagu bientzako, zer dira zuentzako bulkada berriak? Netzako bulkada berriak dira, ez dakit azkenean 40 urtez bulkadaz bulkada Euskal Herria askatuko duten arrobi militante berriak, sortu egin dugun arrobi politiko berria, azkenean 40 urte egon gara borrokan, gazte esprezio eta gazte antolakunde ezberdinetan, eta gaur egun, hemen ikusi dugunez lez, badago muskulua, badago grina, eta badaude militante politiko ederrak, eta azken finean hauek izango dira nolabait Euskal Herria norabide egokian eta askatuko duten militanteak. Netzako azkenean arrobi bulkada berriak horiek dira, eta benetan militante horien partetik gure errekonozimendu guztia dakate. Nik militante aktibo bezala bulkada berriak hartzen ditut 40 urte hauetan zehar egin dena eta borrokatu den ostean ikasi dugun guztia hartuz eta aurrera dagokiguna aurre eginez. Militante berriak, erronka berriak da borroka grina berdinarekin, bai aktibo gaudenak, bai aktibatzeke daudenak. Atzaldeon! Apa! Zeran dara mogu duguna? Ederto batean. Ederto, ez? Bai. Zelan egon da baskaria? Oso. Ze izan dugu bazkaltzeko gaurkoan? Entsalada, eta gero sukalki bat, eta postre ederrak. Ze izan dugu postre? Ardo pillo bat. Ardoa? Ardo pillo bat, bai. Hau garantxo hortan, alkoholismoa ez dugula bultzatzen, eta zu alkoholismoa bultzatzen dugula bai. A ber, ardoa baina kontrolakin be bai, Eta trikia zelan?
Bueno, ez dugute kasu askorik egin. Nik uste dute Bilbo metropolitanako jendeari ez zaiola asko gustatzen trikea, baina horre egon gara gure saltxe. Ez du baloratzen. Ez, bat ere ez. Otxara tope, men. Otxarra tope. Bai. Baina otxar oso urrun dau. Osa esan dut, ia ez da Bilbo, Erandio ez da Bilbo. Erandio ez da Bilbo, hori argi dago. Erandio da. Por si acaso. Erandio da hor bai, herri galdu bat. Segatik etorri zarete? Zuk animatu gintuzun eta esan genuen, ostia, ba oso plan ona da, eta arrazoia du, hemen dauden bulkada ezberdinak eta generazio ezberdinak elkartu behar ditugu. Eta jarraian zeukiko dugu Baskalostaren ondoan? Ba, uste dut kale jira bat, Bai. plan serio jarriko gara, Serio. bai, hori da, ekitaldia, Oso ondo. kontzertua, Eta gozatzera. gozatzera, ura eskatuko dugu, mostoa eta zukuak. Hori da. Zukuak. Zikua. Orain bukatua ekitaldi nagusia, jarraian birala joango gara estan eta muralarien kontzertuaz gozatzera. Eta bulkada berriz bete dugu Bilbo gaur, beraz topagunean ikusiko dugu elkar. Askatasun bulkadak independentziara!